Kaixo, gu Jone eta Jone gara, Eguribeko Itaiako kideak. Aurten martxoaren 8an emakume langileon nazioarteko egunean, Eguribeko Itaiatik egun horretan emakume langileon interesen alde mobilizatzeko eta kaleak hartzeko deia luzatu nahi dugu. Izan ere, emakume langileok zapalduta gaude sistema kapitalistan eta esplotazio ekonomikoak, zaintza lanen zama eta indarkeria matxistak ezaugarritzen dute gure errealitatea eta gure egunerokoa oraindik ere. Eta gainera, azkenaldian faxismoaren zein ideia erreakzionarioen gorakadak matxismoa normalizatu du eta gure zapaldu egoera horretan are gehiago sakondu du. Horren aurrean, beharrezko ikusten dugu emakume langileon interesak erdigunean jarriko dituen proposamena eta antolakuntza indartzea. Emakume langileon esplotazio ekonomikoaren aurka, matxismoaren aurka eta gure eskubideen alde batu mobilizaziora. Emakume langileok askatzeko batu borrokara.